Telefonu hartu, ala ez hartu. Hor da hogakua. Ai, ama... Izango dia. Horietako konpainia batekoa jakintzazu, ze nahi duen hauek. Betikua. Ai, ama. Bueno... Baina itxoin, gaurko gonbidatuak olako dei basekan eta herri txikikoak deitu ziren. Bea, bertan lanien hasteko. Ea, bueno, hartingo jot. A ber. Bai, esan? Ez. No necesito más megas. ¿Fibra? Ya hago yo, bien de pan con fibra. No, integral, sí, integral hago. Venga, eskerrik asko, muxua, ya lo siento, agur. Jope, ala zian, saldu nahian noaine bai. Kaixo lagunak, eguerdion, eta miren Nogales, ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko, oso ondo. Eskerrak dei hori hartu zendun azkenen, ezta? Nik gaur hartuet, zun instalakoan da... Eta fibra, megas, eta zakize. Fibra, hori beste gauza batzutako da, fibra. Eta orduan hartu zenun, geho deitu zenun, da zenek hartu zizun telefonua? Baitu, kuriosoa izan zen, ni hain izan bazkaltzen, salan bazkaltzen. Eta lagun batekin hitzaiten, manos librezian, eta derrepente, llamada bat, numero raro bat, eta nila esan nila, amena izaizkideika, ez dakit nungo telefonikakoak, ez dakit ze bestia, pesau batzu dira, ez dilo eta hartuko. Eta hori hitzaiten hain itzala segiu itezun. Eta zuen, ez dakit ze ba, eman zian bihotzkada batek, eta esan nun, hartu ingoet. Zari, honontxe dituko izun, nahi ara. Kolgau nion, eta hartu inun. Eta bai, eta haupa, kaixo, miren Nogales, da nik esan nun, hauak ez dira telefonikakoak. Bai ni naiz, eta haupa, kaixo, baitu, Orio produkzioatik deitza izugu, eta nugu, Orio produkzioak, enun ezagutzen momentuan. Eta da zurekin hitzein nahi dau, herri txiki infernu handiko saiorako. Eta esan du, no? Zestu animaratu berriz. Ni. Eta ez, bada, aurkezle berri bat sartukoa, eta nahi dugu zurekin hitzein, eta kastin bat egitea. Eta esan du, epa! Egia, lagunakin broma badakat. Konta. Numero beti hartu ditut, batzutan ez bestia, baina normalian ez dut. A ver, al modo bardan. Eta ez ditoten hartu behar. Y me estoy perdiendo aquí algo. Eta taka, obia. Herri txiki. Ona, sorionak. Eskerrik asko. Saio polita egiten nahi zate, egila esan ikusten nahi gea eta goxatzen nahi gea, beti bezala. Eta, bueno, zukalden zemur boldatzea, aurrekoan nahiko finibili zinan, Aurrekoan zukaldian oso ondo, baina hobeto balak izan nun ibilin izan. Non? Pinponian. Bueno, lagunak, ikusiko zu, elkarrekin bagels batzuk ingoitugu. Bagelsak. Bagelsak, gaina zu Ameriketetik zatoz bakatu, bale? Eta ingo deu, ez negain garratz batekin, eta gero dipeatzeko, ingo deu tipula beresi bat, eta gero dipeatzeko, bai, tak. Xik, imerdeu. Gora etorri gea. Adi lagunak saio, bikaina da torreta. Bueno, lagunak, eta miren, garatuko izun dut ninoa ibiliko gean errezetakin. Bai, favorez. Bueno, azteko eta behin ingo deuna da, dipiatzeko la krema beresi bat, eta krema hori egiteko erabiliko deuna da, tipula mordo bat, gurinetan potxatuko deu, eta behin gurinetan ondo potxauta da honean, gio nasketa batea sartuko deu. Noa, ingo deu maionesa bat, hemen dakau arrautza ospina, ekilorea eta gatza pixkatekin, maionesa bat ingo deu. Maionesa horrek gehituko jau gero, baratzuria gordinikan, martorri ostuak moztuta eta jogurra, pixka krematzeko. Osondo. Vale? Zua klara hau zen, ez da? Bai, zu ezala, ez resa izan da. Hainbeste gauzakin, ni ez dakin nun nahon, baina... Bueno, tipula eta gero nasketa honetan sartuko dugu, bale? Primeran, jungo gehi ikusten. Vale, hoi azteko eta hoi ingo dugu erdin jarri. Eta gero, dipeatzeko ingo ditugu hemen, opiltxo batzuk bezala. Hemen dazkau, kalabazan pipak, ekiloreanak, hemen dazkau lino orilla, gero dakau hemen baratzuri hautza, oreganua, pipermina, eta
hemen degau txitxirion irina eta ura. Aiba. Eta egingo deu dana nahastu. Dena nahastuko deu, masatxo bat bezala gelditukoa, eta egingo deu, labeko papelian jarri, luzatu eta laberatuko deu. Hola, fin-fina geldituko ja goxo-goxoa, gio puskatuko ditugu, eta hori erabiliko deu krematxo hori jateko. Dipeatzeko. Dipeatzeko. Ongi. Buggles, onola zan? Biggles. Bale. Gero, Biggles batzu dazkau hemen, gaurkoan ez ditugu hemen ingo, baina beste batenak utziko nola iten dian. Oso erresa dia, oso goxuak, eta ingo deuna da, esne gaina garratza. Zer nahi du esan horrek? Esne gaina arrotuko deula, limoi raiadurakin eta azukre gabe. Orduan, hoi jarriko dugu oinarrian, gero jarriko izkio amuarraian arrautza batzuk, eta gero hemen jarriko ditugu intxaurrak pixkat zutati pasata, kurruskari batzuk topatzeko barruan, eta tipulina moztuta. Ongi? Eta izokina, pentsatzen? Eta izokina noski. Bale. Aztu intzaidez, da? Bai, aztu intzaidez? Eskerrik asko. Ez da zerre. Bueno, bago atxerrik itxarraka. Zuk lagunduko jazu, horetxo honekin? Bale. Ingo dituzuna da, osagai guztik nahaztu, esan dizuten bezala. Bale. Hemen daka oregano ez bota dana, bale? Hola, pixka bota. Hemen hautza bai, baratzuriena dana bota. Dana. Pipermina, ni uste banaiko da kaula, bale? Bai. Pikante salia zea? Ez. Bueno, asko ez Bai, bukatzen. txiki ba, bale? Bueno, txiki jare. Venga, txikitxo ba botako dio. Mini. Eta hemen osagaiak. Txitxirio irina eta ura. Ados, ez, bare hori esatzen altaizu, Bueno, ingo deuna da. Bertan sartu dana, baitu, nagazu, hau, labanakin pixkatola txikitu sartu baino, beste tokatzen zaio nahi erra daka. Bale? Venga, zure kontu, eta ni tipula martxan jarrikoet, bale? Bueno, gozatzen egon gozea, ez da? Bueno, bai, egia esan guztua. Nola que bueno, nola que bueno. Ez que hemen konzentrauta nao. Bueno, lasai mostia utzi eta kontatu gauzak, Ez, listo. Bi gauza bat egitea badazkat, Ondo. Egia esan, bueno, nire hola sinitzan, eta bitu, nik historiaz abokada esoko ditu zinean, Andoni etxea ondia gure nagusia dala. Andoni. Arrantzan neone, arrantzan neon eta dei bat. Ta? Hartu, ala ez hartu. Hartu inun. Eta zantzin, baitu, ikastinu atiteko ditu zaitugu. Eta ez dakize, eta han junitzan, geho, txerri binamita batzuk inin nuen kastina. Benetan? Kistona, pasan itun. Oida, tastamudeatzia. Bai? Bildurra? Bildurra baino ez dakit. Egon ezina, pixka eta nire neon, oituta, nire nire okindegian oso ondo neon, da handik atea, eta gauza berrikin, da egia esan, kamarak aurrian da bestia, eta zure lekuan jartzeizu ez, da? Eta txerri jakor. Bai, txerri jakor, galderakin, egun polita izan zen, baina, nire nervio pasen, zun nun nintzen nun kastina, nola izan zen historia? Betxu, ni, benetan, ni neon orduan lanian, zuk esan dezu, zure okindegian oso ondo zen dela, ni neon zestuako bainuetxean. Bai? Bainuetxean neon, lanian... Baina zer bainu bat hartzen? Bainua, bueno, hartu zen irut, Ez, baina neon, zestuko bainuetxean, animadora bezala, Bai? Insersoko jendiakin. Ona? Eta egin esan, etxean, aspertuko zurekin, oso ondo pasatzen nune. Eta ez tezu jarraitzen ja, falta motako izue pila bat, ez da? Ba, egin esan, oso ondo pasatzen nun, ze egunero dinamika diferente bazan. Orduan, bingoak ite genitun, karaokeak, dantzak, eta primera pasatzen nun. Eta... Pagadikin etzea espalduzuko guain. Ez, pagadikin nego karaoke ite dugu. Bai. Oen, behatan ere artean, biagotza hauekin, ez maz oso ondo. Ondo ez, hobeto. Bueno, kontau, eta nola izan zan orko irtera hori, nola... Ba, nik eskaunun, arratsaldean 2 ordu eskaunitun, hori, kastina egiteko, ezke 2 ordu zian berez, nik uste nun, eta 2 ordu zian, 5 ordu. 5 ordu! 5 orduko kastinan ikizaten baina, zehain nahi ziren. Eta nun tokatu zitzaizun, zenei elkarrizkatu berri izan zen nion, nola izan zan hori? Julian, Astigarragako punta. Astigarragako punta, bai? Bai, Astigarragako baserri batea, baina la junda, eta han zeon, gizon bat, Rambo, medikan busu handi bat, bi alta izatela. Uste ezagutzen dutela? Bai, eske, erten izan dira, bai. Rambo, bere semia eta bere alaba. Vale. Eta irurai elkarrizketak nien, programa bat grabatzia bezala. Vale. Eta izu egia esan oso ondo inun. Oso ondo inun. Oso ondo atea bai, zinan. Oso ondo pasanu. Zuk gustu atea zinan? Bai. Bai, Bai, azte osua insoportable honetan. Egia, bai, enitzan aguantatzen. Eta bestiak ja pentsatzen da gutxillo. Eta egun hortan izan omega. Dana botakoet, botanun, eta guztu atean izan. Oso.
Eta, gero zenba jende zion kastinan, nolatan aukeratu zizuen, noiz esan zizuen ja, venga, aurrea, baleko zea. Hombre, hori behaiei galde berko jozu, baina... Ez dakit, kastina ondo inulako. Usted bost edo 6 ginela, ez dakit ondo. Bai. Baina, bai, exactamente ez dakit zen genen kastinean. Mila bosteun, esan. Mila bosteun da berretamar. Eta hori, sorpresa. Bikain, eta gero lan hau hartu desunean, beste hau txin behar esan dezu? Hombre. Ezin danakin jarraitu, ez da? Ez. Gero esan nioen, eta pena zutzi nune, ez pentsau. Baina, a ver, zezango izan, ba. Bizitzan urratzak eman berdia, eta aldaketak ondo tortzen dia danontako, azkeni, ez da? Oa emotatzaituten parriak, hor dugu, Ona. Bueno, eta... Ni galdera bat, bakau, Bota. Ez que bestela ez eta horrea zeuko. Bota, bai. Haure bai, Dena. Vale, listo. Horrega... Bota de jo pikin bat. Bota beste pixka, bai, bota. Beste pixkate, bai. Venga, beste pixkate, bai. Venga, oso ondo. Hola, Eta guan, txitxirio irina dana, Txitxirio eta irina. urare, bai, pixatuta dakau. Oso ondo esatezu txitxirio irina, Txitxirio, naiz ikasten asko. Bai. Asko naiz ikasten nire, bai. Ez alda, ala. Hombre, bai. Egia esan, eske... Zuge txian abiz txitxirio noiz esatezan. Garbantzua beti. Garbantzuak. Baina, oitu biharria eta itzin behar ditugu gure bai. izkera erabili behar dugu eta guandikan kostatzen zaita batzutan ikasten nahi guandikan, baina bueno. Ez du zara ustarra zeak, Gazten hau eta ikasteko nahi guandikan. Bai, ez que zara uzkoak, Zauzkoa erderaka asko sartze dugu, Ba, guka bai, ez tuarrak bai, Bai, ba. Hori amak esateit, miren, mesedez, ondo itzein zazu, Telebistan ateatzen nahi eta ondo itzein, Bai, hala da, ondo itzin behar dugu, zatik jende asko da behira, eta ikasti behar dugu, jende erakusteko. Ni hortan nahi naiz, hori ikasten nahi naiz asko. Bai, ez da? Bai, hori asko ikasten nahi naiz herri txikikin. Nola, jutean leku askota, euskera desberdina dao, eta asko naiz ikasten. Bai. Bai, oso aberazgarria da, ikusiko zu, ni 5 urte nin joare bai historias abokadosekin, herri, eta da gauza bat oso aberazgarria. Zergatikan, eamatezuke zuekin jendia. Bai. Lekuak, oiturak, ikustezu Euskal Herria zea beratza dan, baina nik flipatzen nahi naizatikan, beti emateu oporreta, o lekuta, o ez daki noa junbergala, ez daki zerren bila, eta hemen dakau danetik. Eta nik usiet, ze klima desberdin dazkau, kostan, mendian, herriberalden, eta azkenian bakoitzak bere kulturatxoakin, da bere oiturekin, da bere... Bai, hala da. Bai. Ni behintzat gauza pila bat egin naiz ikasten. Pila bat. Bai, pila bat ikasiko du, eta lagunakin, eta lekuk ezagutu, eta... Ezu galdera bat, ikusten nahi naiz, tipula pila izeala, bosten da neharrik etzea egiten. Ja, nahiko neharrin detelako, ja. Ez, egia esan, oitu itezea, gu lanian batzkotan, 25 kiloko sakuak hartu zuritut, hau da pixkat. Eta trukoik ez da? Truko, betaurreko jarri, esatu eskiatzeko betaurrekok, edo, uretako betaurrekok. Baina ez, ni hasiera baten egila esan bai ateatzitza egiten dagoela, baina gehi ustez, ez dakit, initean gorputza, begileak, ez dakit, guantxe izti neharreak hartzen. Ez que zero, nik pixka moztele da, ja, ikusituten nian tipula, bentsaet, ai, ama, nahi tokauko zat, kuadro bat. Bueno, zemuzua zorrekin. Abuela da? Bai, oso ondo. Abuela baldima ondo. Bale, ingo zuna da, baina esku garbitu, bizkat, hemen uretan. Bale, eta ingo deuna da, behitu. Ezan detena da, lusatu ingo dugu hemen. Orduan, lusatzeko, ingo deuna da, hemen hartukoet, laberatzeko papela, hemen badakatela, pusketatxoen bat, ondo ateatze zaiten. Ondo ateatzezun. A ber. Manita zatzean edo, Ateakoa, zerbait. Ondo, ezin hobe. Bale, pusketa batekin nahiko, ni uste hauen nola gozogintzakua dian bikoitza dia. Haundi xamarrak dia. Ingo dugu, erditi moztu. Bale. Ingo dugu, esan deuna, masatxua berta bota. Bitu hemen, tabla gainen jarriko izut. Primeran. Bitu, masatxua berta bota. Gero ingo zu, jarri gainean papela. Bale. Eta ingo zu honekin gainetik lusatu. Bitu hau. Bale. Ona! Earra trukua. Iertzea, etxian zukaldatzatela. Ez aldezu zukaldatzen. Hombre, bai, ez aldezu kusi hau. Bai, ba. Bai, esan dezun, ematezun ez dezula zukaldatzen esan dezun bezala. Ba, bai. Venga, bota bertara. Mingaina jarriko izut hemen, laguntzeko. Mingaina nahiko. Bai, soberan dakazu mingaina. A ver. Bueno, hemen txe jarriko deu, horrela xe. Vale, eta hori berdet. Zapaldu? Bai, betu, honekin. Hola jarriko deu.
horrela xe, eta guen luzatu areaka, honeaka, eta nahiko fina utziko dugu, Vale, marea hau pizkat, ez da? Bildurri gabe, eta ingo deuna, erditik area eta erditik honea, bale? Hola. Venga, oso ondo goaz. Hola. Txerrek itxarraga, Gero, tipulak, nota jarri berko jazu. Nota, bikain, oingoz. Oso ondo zoaz, ez okertu, Beitu nola nahon. Ze, tipulagatik? Ez. Hau da, kalian ite deulako dana, lana. Bai. Ikasiko zu. Beitu, nik jartzeitut termikak, galtzerdin dobliak, beti dana ondo tapatuta jutena historiaz abogado, ze jutegea Errioxa, Mendira, eta enga, ibili pasian, bazkaldu hemen kanpoan, beste... Ze hotz? Termikak eman asko. Bildurri gabe, eta galtzerdina doble. Bai. Eta hau, bideratuta dakaunez, ingo deuna hau hemen txutzi murrizten, eta hoi laberatu. Eta bitartian jungo gea, talka topagunera. Ikusiko zuzeleku ederra. Guazen bertara. Haupa, Joseba. Juan Mazaldua naiz, Tolosan gaude, Larramendi auzoan, eta konbidatzen zaitut, gure txoka ikustea. Talka. Talka taberna irikitzen da 2022ko ekainen, eta hau da, esan dezagun, proiektu bateko 3. taberna. Erdigunen dago Karela, Xare eta orain talka. Orduan, proiektu honen atzean, oso jende ezberdina topatu geha. Venezuelakoak, Tailandiakoak, Nikaraguensek, eta hortik eskaini nahi dugu gauza pixkat diferentek. Osea, gurea mantenduz, baina beti beste toke igual, batzutan exotikoa, eta beste batzutan herrikoiagoa emanez, baina beti gure toketxo bat. Eskaintza zabala daukagu, badauzkagu gosari sekzio bat, esan dezagun, gosari nahiko potenteak, dauzkagu konpartitzeko beste atal bat, ogitarteko edo ogitarten edo antzeko dijoazen gauzak, eta gero, hainbat plater. Adibidez, oso hamburguesa ona dauzkagu, idiazabako buñueloak, Tailandiar plater bat patai deitzen dana, eta egin pasako gera zukaldera, guritxe biharroak prestatzea. Hau da gure sukaldea, eta gaurko errezeta izango da gure txibiak gure limazko alioliarekin. Osagaiak aliolia, hemen indakoa, lima, batxuria alioliarentzat, tipulina, limako zukoa, eta gure izarra, begi handia. Hasteko hartuko dugu gure begi handia, garbituko dugu, eta zatituko dugu tiratan. Plater hau, normalean, egunero ateatzen dugu, baina gehien bat izaten da igande guarditan, baina eromena izaten da, plater honekin. Produktuare zer ikusia dauka, oso produktu ona da, freskoa, eta nik uste berezitasun handiena da gure limazko alioliorekin. Ja, tiratan egin daukagu, eta gehitzen diogu uragasakin. Honek iten du pixkat xamurtu. Eskurri joko dugu, nire urpegi ezaguna izan daiteke, baina ez horrela. Baizik, sudor gorri bat jarrita eta txorten bat, eta kaso hitan mutua izaten naiz. Eta, orain, pasatzen dugu semolinatik. Eta hortik, frigigailura. Aliolia egingo dugu, batxuriarekin, eta naztuko diogu limoizukoa, tipulina eta lima azala birrindua. Joseba, bida, nahi balin badituzu gure txibiak daztatu, gure lima alioliarekin, badakizu noa etorri, Tolosako talka tabernara. Venga, topa! Ai, ama, Juanma, baina ze txipiro harragin ditu, Oso. Oda txibiderruak. Oso.
Zorionak, horrela jarraitu, eta gu gurean jarraituko dugu. Hemen txegabiltza, tipula vuelta eta vuelta. Ni hain naiz beharrez. Bai? Bai? Bai, gertatzea, batzutan albuan zaude eta moztu una baino nehar gehiago iteo. Bai? Bai? Bai, bai. Bueno, guandikan ondo zaude. Bueno, martxan jarraitu bihar dugu. Hemen ingo etena da, nik, baitu, alioli, bueno, maionesa hau prestatzen jungo naiz. Vale. Gio martorria eta batzuia txukundu bihar dut. Baitu, esne gainakin lagunduko jasu. Vale. Primeran. Esne gaina iteko. Oso ondo. Botako zubertara. Osua. Esne osua. Bai. Eta, gio botako zuna da, limoian azala raiatuta. Raiatuta, ez da? Bueno, eta ni esan deten bezala, maionesakin jarriko naiz martxan. Bueno, kontatu, eta nola izan zan lehendabiziko urratzoi Ameriketaino junda, hango... Muize gertatu zan ba. Historia asko? Kontai berren. Noski, mesedez. Vale. Gustatuko zitzaigun behintzat. Ba, beira, gauza izan zan, nik uste nula norbaitekin jongo nitzala Ameriketa. Bai. Baino, bakarri jo behar izan nun. Orduan, ba, behaiek jan zeudelako, eta ni pixka berandu jo nintzen. Bai. Orduan, hegazkina bakarrik hartu behar nun. Eta gidatzen ez dakizu? Kotxeko karnetik ez dakat. Baina bakarrik, baina bueno, eta ze, baina ze, jende gehiago zanan ez da. Jende gehiago bai, abioian bai. Abioian asko. Eta, esan zinean bakarrik jo behar nuna nik fobia dakat. Hegazkinei. Fobia, benetan. Eta zeintzen duen. Ba, zein nun, nehar pila, aurreko gunean benetan? Nehar? Tipulakin baino gehiago. Jope. Izun medikun bat beira baldin mago favorez. Beitzea etortzeko, bale? Ados. Eta, bori, neharri nun, aurreko gunean nehar pila. Eta, zeakin itzainu gaina. Ana goitea, gure anatxu. Anakin. Anak, bueno, mire, lasai egon zaite, ez dakize, eta mira, Ana, oso txarto nago. Eta hola xe, eta azkenian ezan, onbetxo. Hau junitzen, goizeko bostako, zeirak, ez dakize Rusian, Bilboa, ama tatxakin, kualkintzainera. Eta nire ama nire baino kerro. Ai, ama, abisa, guaiautakoan, eta ez dakize, nire aitan lemenian. Ez da, eta, bueno, agur, ematezun ez dakit nuen, ikola. Mixillo eta, ez dakit ba. Aio. Sartu nintzen, benakan, eskala Frankfurten. Bai. Frankfurten jarri nintzen, karo, area ezin nun gaizki jun. Osa, atento egon behar nun. Ba, Frankfurten alea nintzen, eta, ja, Los Angelesetako hartu behar nunean, zen nun, pastilla hartuko. Loiteko. Orfidal osua. Nik normalian ez, eta zerrean zen, osua hartu nun. Mano de santo, Etorri arte lo. Etorri arte hueltan. Nikan, ondo deskantezen ondan egin, hau orfidala da. Ai, ama. Lo seco. Ai, Lo seco. Baina, Frankfurten hartu. Your baguette, eta izun lo, egazkinan. Welcome. Tani hor, no, zein deten men. Ba, lo. Eta, karo, nere... Amai deitu zen nion, ez da? Bai, amai abiso nion. Ez natu naiz. Bai, nere uste eta orfidala beak hartu berko lukela. Baitare. Baina ez dakit hartu zuno ez. Eta, urrengo, zera dakatena, urrengo viajea bueltakoa. Bai. Karo, ni dana izaten... Hor jataldiakin. Karo, dana izaten fobia nakalat, ez dakize, oso eski pasatzen nula, neharriten nula, tala. Beste orfidal txabat. Bi hori bakarrik hartu ditu nere bizitzan, Beste orfidal txabat hartu nun danak. Pero esta tia... Lo seco. Los Angelesetik zera Munitzen luzau intzizaigun egonaldia. Bai. Eta egoinan beste 3 ordu olaxe. Lo seco. Eta gonei hartu dio laneako. Bai, nik esaten unai, ama. Baina jende honek pentsako olakoa nahizela. Eta lo berriz. Ba igual egon nintzen 23 ordu. Lo. Ai, ama. Bai. Ai, ama. Osa, que bildurra dakezu nahi, igual ez da apologia inberronena, baina urfidaltxo bat. Talo. Listo. Ai, ama. Bueno, eta bestela esperientzia harra, ez da? Area jun, taldiakin ibili,
Lekuk ezautu. Bai. Nein biri harra emantzin, gero esatet, bueltan etorri beren izan, zeu bolita herri txiki bandik esaten historias abokado zingo nunea Ameriketan guztoa. Eta hau da inbiri eman diena. Eta gero, baino, bizaio eta buelta, ezta? Bueno, zuke ontzinean saio pare baten, gero bukaerako intzen un aldaketa, ezta? Bai, alaxe izan zan, menditontor baten, oso polita, unkigarria izan zan egia esan. Han beste erabatea bizi izan genuen. Egia, han bizi izan genuen oso momentu berezia eta sensiblia baita. Bai, Bai. Zeatikan. Hombre, azkenian da, zuaitzen bukaera bat. Claro. Nola ikusi zenitun behaiek? Zuaitza didez, bai beste bide bat hartu nahi du, baina aldi berian sensazio gazigo zuak edo ja goguekin ere bai bukatzeko, nola errapatutzen duen? Nik uste zuaitzek ondo pentsatako erabaki bat hartu dula. Vale. Eta bere beste bide bat jarraituko dula fenomeno jongo zaiona. Eta nik uste hori garbi zakala, baina bai, momentuan, gauza bada pentsatzia, eta beste gauza dara momentuan bizitzia. Eta nola ikusi zenitun, unkituta? Bai, pixka, dano genden, pixkatola, bai. Eta pagadibea? Pagadibea, ondo, bueno, pagadire bakego nolakoan, danetik humoria iteo. Zorionez bai, tala inbierda, ez da? Hombre. Bueno, hau nola dekau, behitu hemen usatu sartu deu hemen. Errengo zaigu. Hau jarri, igual, kenduko jo, behitu, bastarrak eta erretzen ari zaizkigu. Bai. Eta erdiko hau beto iteko, ja nola ez arrotuko. Ez que, hau zera, ez arrotzeko? Ez, hori erabili deu luzatzeko, baina nola ja peutazion horrekin sartuet. Bale. Baina, bueno, behitu izkinak nola zidian lehortzen, barrukoa pixat, guandikan esetuta dao, utziko deu pixka gehiago. Nik hau zinguet, nahaztu? Inberzu, arrotu. Nahaztu berren, esne gaina arrotzeko inbertzeo aizia sartu. Bueno. Bale? Eman nola, ez bade bukatzen gero lagunduko izunik, lasai. Eta zezan behar nizun. Segundo lagundu inberko zute. Zeba? Ai, ama. Zer. Horrela, oso ondo aizea, oso ondo aizea. A ber, arrotze zaizun hori. Bueno, eta nola ikusi zen duen pagadi? Bere bikotia inbeste urte eta gero behar ere bai. A ber, nik usteet gaina oso ondo mateia, orduan, beti da momentu berezia ez da, eta... A ber, eske ez dakit, nik usteet pagadik bere barrutikan ematik dula gauzak, orduan, behaien artean gehiago itzengo zuen, orduan, baina bai, dano genden desente hola, oso politxa. Eta adibes, aholkuik eman zizun zuaitzek? Bai. Zer, pagadi kaso gutxiin, no? Izan zan aholkuak, konta hone. Pazientzia asko kitzeko pagadikin. Inoekin baino parre gehiago ingoetela, eta hori alaxe da. Pazientziare pixkatu eukitzen nahi naiz, Hola, yoga pixkat itetentzia noain. Bai. Bueno, hori ez da geta. Hasi berko nuke. Baina, beharen erekin, pazientzi haundila eukitzen nahi da. Bai, Asko. Eta egia da, laguntzaitela pila bat. Claro, behaltzako aldaketa handi bat izango zan. Ez da, 5 urte, berdin. 5 ez? 8 ondia. 8, egia, 5 urte nini, joa, historia zabokado. Bai, ez liatzen naiz, Bai, ni liatzen naiz bakarrik. Bai. Ai, ama. Bueno. Ez temazko berre. Ez. Zorionez, ez. Zorionez. Ai, ama. Baina bai, egia esan oso guztuan hau. Berekin, lantalde guztiakin, marabila, tokauzait lantalde bat, nik ez dakit danakora diano ez. Baina eskerrak eman berdizkiet, eukiduen pazientzia, eukideen lan guztiatik, eta pasaitugun ordudaneatik, behaiek pasaituzten ordudanak berekin. Ta gehatzen zaizkizuenak. Bai. Bueno, eta herriri gehatzen zaizkizuek. Guri historia zabokado zen, ja hausota jutegea. Ella inbeste herri pasaitugu. Zuek guri kopiatzen izate, Gu jutegea zuen atzetik, eta batutan zuek gure atzetik, bai, gertatzen zaigu, bai, danetik gertatzen zaigu, bai, men lenguan eontzian hauek, eta goain zuezo eta uste, eta berdina kontatu berraldeu, bai, baino erderaz, bai, ikatxiz la mar, eta hola ibiltzea, bai. Leku batzutan erderaz, kostata biliko, ja? Bai, baina, bueno, moldatzea, normalian ulertze dugu. Nei pena ematit egila esan, Herrit txontxor batea jun, eta igual amona bat, o igual zait, o gazte bat, eta erderaz inberranik, eta bilok euskaldunak, eta bilok erderaz iten, baina bueno. Ja, bai, bueno, batzutan nola izatea. Horrela izatea, eta aurrea inbiar. Bai. Aurrea inbiar. Guri gustatzen zaiguna asko da, hori, euskera desberdin asko entzuten nahi gala, eta gero, erderaz itzaitean herri askotan, joera erdalduna da ona, oain, herri txikikin, behaieke euskera zitea, fortzau itea, eta izu, ustezuna baino, asko zobeto itzaiteuela. Bai, normalen jende gehienak, usten duena baino hobeto itzaiten duen. Adibidez, hankasartziak, baina ni, eta zukre bai, ditugu hankasartziak.
Eta aurrea biaitu behar da, lotzak endu. Bai, lotzak endu. Eta buru altza. Betxu ni, Ameriketan. Inglesi papai gabe junitzen da, guain, English. Eta guain, English, piloto de avión. Ai, ama. Bueno, hemen txebago atxerrik itxarraka. Mayonesan ikindek, gero jogurrakin, martorriakin da baratzuiakin astuko deu. Bueno, eta gaur, bagaitza, bekoteko ditugu krema honekin. Anteatze ba. Baina alda bete ere bai gaztan krema ehar batekin. Eta horren bila jungo gea. Guazen ikustea reportai, bikaina. Ikusiko zuze gazta krematu, goxuak iteituen, hauntzanak. Guazen bertara. Ihu! Kaixo, guardion. Aimar naiz, berritxutik, eta aurkitzen gara nire hauntzen esplotazioan, eta gaur erakutsiko izkizuet eurek hauntzak, eta euren hauntzekin esnearekin egiten dugun gazta krema bat. Oin dela 18 bat urte, nekazari gazte egin itzen, eta hasi ginen aragitako behiekin. Egin 9 urte, utxu gora bera, lehenengo semea jaio zenean, nire ilusioa zen, semeari, baserriko esnea ematea, karri genituen lehenengo behitxo bat, eta 15 hauntz, eta hasi ginen, eta behi esne pixkatekin, etxeko postreak eta gauzak egiten hasi ginen. 9 urte hauetan, joan gara ikasten, jogurrak egiten, eta oindela urte bat erabaki genuen, guk egiten genituen postre eta jogurra gu, pentsatu genuen, jenteari eman ahal izatea, eta horre hasi genuen proiektu bat, jogurrak, gazta kremak, gazta freskoak eta olakoak elaboratzen eta saltzen. Hauntz esneakin eta behi esneakin, biekin egiten dugu. Hauntzak lehen genituen alpinak eta murziana batzuk, eta lortu genuen Florida batzuk ikartzea Sevillatik, eta oin gehiena ditugu ja Florida arrasakoak. Florida arrasa da, hauntza kanpoan ondo ibiltzen den hauntz bat, larrean ondo egiten duen hauntz bat, eta esnetarako ere produzio on bat duen hauntza da. Egonako eguraldiakin egon behar dute barruan. Oin gaina erditzen daude eta erditzeko sasoi guztia egiten dute barruan. Gero, umeak apartatu ala, hasiko dira egunez kanpo ertetzen dute eta gauez barruan egoten dira. Gehien bat arriskua gaitik. Beti dako txakur bat, berak zaintzen, baina hortik aparte, gauza asko gerta daitezke. Honek jaten dute 2 aldiz, egunean, jeistera sartzen direnean jaten dute pentsarrazio bat, eta hartzaldean beste bat, gero eguraldi ona dagoenean, egunero kartzen diegu bedarra ebakita. Baina eguraldi txarrarekin ez dago bedarrik ebakitzerik eta ematen diegu lastua eta pentsua. Jaten duten pentsua da, alea. Soilik alea, ale mota ezberdina jaten dituzte, hau da aldanik eta pentsurik naturalena jan dezaten. Hauntzak 2 aldiz jaisten ditugu, goizean jaisten dira eta arratzaldean berriz jaisten dira. Esnea tanke batera joaten da, bertara obradorera, eta gero esnea bertan obradoretik elaboratu egiten dugu. Listo, ezagutu dituzue gure hauntzak, eta orain joango gera obradorera gazta krema nola egiten dugun ikustera. Gazta krema egiteko, bota genuen atzo esnea plemikera, eduki genuen pasteurizatzen, eta gero 22 gradura bajatzen denean, botatzen dizkigu fermentoak, eta bere pH-ra etortzen denean, botatzen diogu kuajoa gero. Atatzen dugu sakutara eta eusten diogu egun bat desueratzen. Desueratuta gero, bol batera botatzen da gazta, eta orain batiduko dena. Gazta krema desberdintzen da, desueratzeko orduan, gazta desueratuta segituan sartzen da moldetara eta presatzen da, eta gazta krema berriz, desueratuta gero, batidu egiten da eta enbotatu egiten da gero ja. Gazta krema hau, gehien saltzen dugun tokiak dira, pasteleriak, gero sukaldeetan ere bai, tabernetan, eta ostontzen, jenten partikular normalak, gozaltzeko, edo postre moduan, edo pintxo bereziak egiteko, aguakatarekin, jamoiekin, finas hierbas, olako esperimentu asko egiten ditu jenteak, eta gu saltzen dugun tokia gehiena da, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban pixkat. Denda txikietan aurkitu dezakezue, baita grupo kontsumoetan. Zaporez oso suabea da, oso naturala da,
eta osasunarentzako oso ona da. Tolosako azoka batean lortu genituen gaztakremarekin lehenengo saria eta Euskal Herriko jogurrik onenaren saria. Eta izan zen, sorpresa handi bat, posik, oso posik, guazi berria gara eta oso posik. Bueno, honeia bukatu ditugu betetzea eta orain tapa jarri eta ja saltzeko prest daude. Bueno, Joseba, hemen daukagu proposamena hauntz gaztakrema, piper berdet mermeladarekin, tomatea mermeladarekin, eta utzik, egunen baten probatu nahi badituzue, hemen gaude, txikinena gaztandegitik berritxun. Ondo izan. Aimar, artista hutza aiz, ze gauza goxua induena, Kontuatu altzea zoi egiten nahi zinametatea. Bueno, ni hemen kontzentrauta baina oso goxua. Ze krematua eta ze txukuna, ze gogogeatu zeiten dastatzeko. Bueno, besarka hondi ba, jarraitu eta gu gurean jarraituko dugu. Behitu tipula ze itxura hartu digun, Bai, usaila. Usaila, gaina, berezila da, ez dizu hartzen urran usaila bezala ola, frutu lehorran apixkatola. Da gurina erreta da olako. Bai, ez esango nizuke. Baina ez tezu negazurek esan, ez da? Ez negazurek esan. Nik hori oso nik uste, eta zuk hau? Ezin hobe, eta gelditu ingozea arrotzen. Bakizu zergatik gan? Ez negaina gehiagi arrotzen badeu moztu ite zaigu. Orduan, ja uste nik testura bikaina dakala, gure bagelsan barruan emateko. Bagelsan barruan emateko. Aberrik astezun, gaurko programan. Eta nola da? Esto nondo esan dut, no? Bagels, nazu bezala. Vale. Nik egila esan ez dakar. Bueno, hemen txegarriko duguna da, intxaurrai buelta bat ematen, eta pixka sigortuko ditugu, hola, pixka kurruskario gelditzeko, behitu eskuakin hola puskatuko ditugu. Vale? Pusketatxoak horrela bota, hola pusketatxo batut topatuko ditugu gure ez negainan, eta inbiardiazu tipulina hoi txikitu, vale? Ba, egila, ez dutanekan. Bai, tipulina txikitu, eta igual tipulina ez negainan barruan sartuko dugu, vale? Primeran. Behitu, tulko bat esango izut, tipulina hartzeko garaian, hartuko ditugu adibidez, hola, desente, ez da? Vale, horrela xe. Eta hau ingo duzu betu, aurren ingo ditugu, betu, puntxak endu, pixkatola sata xamarra daudela, ipurdi aldek hauek bai kenduko ditugu, eta ikustezu nola ina izen, betu, mosteko garaian, batzuk, iten due, puskau. Eta labana inbiar du, mostu. Eta behitu, mosten deunian, ateatzen dira borobilak, fin-finak eta perfecto. Eta hola iten dugu goiti bera, emateu gero hortzakin mostu ezula. Bale? Orduan, horrela ibilik, bale? Venga, hoi zure kontu. Berriz teoria oso ondo, buen praktika. Oso ondo indezu. Dana ondo aizeiten. Ezin hobe. Mostu, oso ondo. Betu? Oso. Zer ez? Ba, baina gehiago, dantza gehiago, lamana dantza pixka gehiago inbiar du. Hori da razoia, oso ondo. Hori, eta notatzen da, bestela iteu kras, eta beste iteu ziz. Emateu, behitu, aida, labana dantzan zu larun bat gau baten bezala? Hainbeste ba, Hola ez. Hola gazke gabiltza, Hoi da, beti flowakin, labanakin ebai flowakin. Oso ondo. Bueno, bagoaz txerrik itxarraka, inberdetena esan bezala batzuia txikitu, eta hoa hemen utzi pixkat epeltzen, behitu, gainea ez digu emango 10 minutuan epeltzeko denboraik, eta igual hemen gainea botakoet. Bai, hemen gainean botako, pixka banatukoet, zeatik gainea nola gero nahaztu behar dugu, bai maionezakin, bai jogurrakin, da dana, pixkat utziko dugu hemen ostutzen. Beste truko bat. Bestela ez digu emango denbora, gaur egun etorriko zaigu, eta beruan nahaztu beharko dugu, eta bera etorriko da. Joseba zeiru itzen? Zino, be, oso ondo. Pikau ito gonek, bai? Oin berdezuna da guain ez nebainakin nahaztu. Pikau ite izu hauak? Hauak ez, begiak. Bai, horrek ekin bai. Buah, eske oso sensiblia naiz, Joseba. Bai, ikusiet. Nun ikusi nahi xiguletak inorbain nire baina, bueno. Etxean esate, bai, ze aktorizazean, benetan nahi nahi, pikaite. Bueno, vuelta eta vuelta, hau pixak gaitxingo, bestela errengo zaizkio. Bai. Bueno, eta honea etorri zinen aurreko batian, da antzerkia eta iten ibiltze zinen, jarraitzen dezu horrekin ebai edo nola zuaz horrekin? Ba, beira, guain egila esango izut, antzerkia nahi pila gozatzen zait, da gehiena gozatzen zaiten aitea, ez? Bai. Eta leheno, la farandulan iten un antzerki asko, eta nintzen nian Madridetik, eta egila da guain bertan,
pixkat apartau da akatela. Geldikan zaude. Bai, denbora ze, enabil, baino, nahi dunak kontrata nahi baldin manau. Antzeslan bateako, hemen hau, libre, pelikula, antzeslan serie bat, zertako. Hemen hau. Daneako bali, joet, Joseba. Ze hona, tío. Bai, Chica pa drama todo. iteko, Chica pa todo. zea pixka, tipulin pixka postu, eta aurrea. Bai. Eta denbora pixka dakazu, osea, herri txikikin egun batzuk gratzaitu zu, ezta? Konfiantza osoaz, Adi zabiltza. Ez que pixka terrengo zaizu. Ikusi aldezu? Ez ino be. Ona! Vale, guain hartu, eta tein, goitugu, eta bestela... Errengoia? Bai. Kurruskari pixka gelditu dira, baina bueno. Ondo daude. Bere ikutu emango jo. Zei zinean esaten? Eta aber jarraitzen dezun, ja pixkat hori sensazio gazigozo badakasun edo goguakin pixkat hori... Bai, aber egita danik erritxikiko bigarren atalaite deunean frontoikua, pixkat badala antzerkia, ez? Jendian aurrian, estenatoki baten gainean, baino bai, badakat gogoa antzoki handi baten antzesteko. Bai, hori beti. Nik uste aktore batek beti dakala gogoa, hortako, ez? Vale, eta zu aktore izateko... Hau txau, momentaneoa da, oso zen nahi dut. Ez dako de beti hola, ez da? Ez. Eta gaina sexila da, ez zaizu iritzen? Bai, oso. Bai, emateu parrandatik etorri zara, eta esatezu, epa! Eskerrik asko, Joseba. Jo, ze ondo. Bueno, hori nola zoaz? Oso ondo. Ez inobe, bale, ez geraztu du gehiago, ez dela moztu ingo zaigu, Bota ingo. Ingo zuna da, behitu, buggles horiek iriki, bale? Keston kaiu behar, irikitzazu, bale? Irurak. Nikin berdetena da, hau nahaztu, bale? Oso ondo. Eta inberdeuna da, hau tipulakin nahaztu guain dena. Orduan hartuko etena da, boltxo bat, igual hemen sartuko zaitere bai, A ver, pixkate peldu zaigu. Bueno, bugglesa o bigglesa. Ez inobe. Venga, bai. Ingo zuna da, bueno, bi intzazu, bale? Bingo eta itut. ema jozu, ez negaina jarri, bale? Vale, Bilai. bingo itut. Tori goiaratxo bat. Primera. Hemen txe. Vale, eta nin berdetena da, mingaina baten bila ni joan, tipulak berta botatzeko. Tipula eta jogurra. Joseba, zei despistau. Joseba, venga, zentra zaite, Jogurra ere bai, barroa. Nik hause inda. Hori inda, bale, inbiar dezuna da, ez negain garratza jarri, eta gero baitare izokina jarri, bale? Bale. Bitu hauek, gauza tingo dugu. Pentsatu dut honea botatzea. Oso ondo. Bale. Oso ondo. Primera. Venga, dana barroa. Eta hemen guain, bani jua. Cocina de aprovechamiento izate hau, ezta? Hala, biardu. Guri bakin zu nola erakuti ziguen, ezta? Nola? Geo eta gutxi jo balin bado sakarrontzilean. Patrikan geo eta gehiago. Orduan, gutxi bota sakarrontzira. Nik iten nun cocina de aprovechamiento asko Madriden bizinitan ikan. Bai, aman etxetik pasat, aprobetxau. Ez. Bale. Zean, frigorifikoan zeon, eozer hartu, naztu. Naztu, eta barroa. Zerrekin nazte zenun, adibidez? Geo olako magonez atite zenun da naztu, oze? Bello, igual janditut, ez dakit, baina pasta eozerrekin, osi baizela pasta eta arroza eozerrekin. Maionezakin ezan da nago. Bai, Pasta maionezakin. Bai, ama. Bai, hau etxian etzazu da ditu, favorez. Ez que bestela, jo. Zon guarrada jaten genitu. Bai, ama. Eta hori ze Madriden zite zenun? Ni Madriden ikastea honetan arte dramatiko. Arte dramatikoa. Bai. Un poco de ramas, ya soy, orduan, bueno. Ondo juntzitza izun, Bai, ezta? ondo etortzitzaiten. Bueno, hemen txinbereten hau pizkatxukundu, mai gaina. Bueno, ze ona, Ze. orduan guain. Igande gauetan ikusiko zaitugu igandero, ezta? Igandetan jarraitzeko, ezta erretxikik? Igandero, 10etan. Igandero, 10etan. Bueno, adi ongo bea. Vale, izokina jarri jozu, vale? Izokina jarriko jot. Nik hemen jarrikoet. Bueno, hori daka, pinta bat behitu, Madriden bai, bazeon, leku bat, biggelsak, edo buggelsak. Bai. Eta izena zu, bai, izako ratzen. Baina, zea batekin hartzen genitun. Nola da, gozuak. Zumo batekin. Ja. Ez que batzu daude gozua, gazia, bigelsak danetik handaude gehiago zan bai. Bale, hau jarri gehiot, ze gehiot? Bale, hartu beste goiaratxo bat, eta jarri arrautatxuak. Arrautatxuak? Bale, eta baita ere jarriko diozu, intxaurra Amorra janak di hauek, ezta? Bai, amorra janak. Eta hauek, haber nola tea zeigun? Txura ona, Ingoetena da maigainia jarri, eta labanak imostu. Bero dago. Nik hemen hautzapilua jartzen naiz. Jarri bildurri gabe, hori energia asko mateuta. Bai? Bai, oso onak dira. Jo, asko gustatzen zaiz, nik ensala dijeiteten nien etxian da asko botatzen jot hori. Eta guen unen osteituzu? Hori, gaur egun edozein lekutan dakazu, supermerkatutan eta
denda berezitan da, danetik handago. Vale. Bultatzeko, a ber nola jarriko teknik hau. Beitu, igual hau mentxe jarriko eta. A ver, pentsau pixkat. Oizu musuaz. Boa, primeran, hau jain daude, Venga, ba, jarri hemen egurran gainean bilak. Hola, xe. Vale. Ai, aldrebez jarri. Agunean. Aldrebez. Bueno, gu beti aldrebez, lasai. Gu beti, Beti aurrea beira. Hau jarri ditugu bastarrian. Wow! Egia esan ze, bi gauza goxoin ditugun, Bai, egia esan bai. Xelebriak, goxuak, osasungarriak, eta adibidez, hola, egun berezitako. Venga, gaur laguna askatela, etxea etorriko dia. Errezitekoak. Partido bat ikustea, edo Bueno, pelikula herri bat, txiki ikustea, partidua, historias partidua. abokados, Futbola pizka. Zukalerrian, nahi dezuena. Hori da. Baino ETV, vale? ETV bat eta bi. Bueno, hemen dakazue, eundoko... Bakelsa, esan ez nuen esatia. A ver, nola? Egundoko Bakelsa. bakelsak, izokinanak, eta hemen, egundoko Tipsa. tipsa. Lagunak, hemen txegelditzegea. Hemen txegelditzegea dena daztatzen. Eta arratzalde hona pasa, eta bi arratzen. Aio! Zu handi bat.